Morez tindatutako asteburua da hau. Jakin nahi alduzue eskualdean egun hauetan zer dagoen? Larun batean, hezkuntza topaketak Laudioko kasinoan. Zaintzaren aldeko borrokak darrai, batzarra Laudioko faktorian. Menagaraiko eskolan, Mikaela Portillari buruzko dokumentala duzue. Gardean, sorgin zapatuak, diskotzantza, tailerra eta azkaritzoa. Aretako kulturretzean, martxoak 8, ekintza ez mixtoa. Amurrion, Gazteon eskutik loratuko da udaberria ekimenaren aurkezpena. Orozkon, kontrol dela ira, antzerkia. Eta azkenik, sorgin tabernan, gautegun erromeria. Eta igandean zer? Geldi ezinak gara, kirol ekimena gardean. Arrankudiaga Zoion korrika kulturala duzue. Gogoratu ekitaldi guztien infoa aldizkari honetan duzuela eta aiaraldea.eusen. Guk argi dugu. Emakumeak gora, martxoak 8 egunero. Gaur eta urteko 365 egunetan.